da hor eztabaida bizi-bizia da, eta normalki datorren azeguruan, osaien oita ugoi eta oita batian, bordalen izanen da, Europar alternatiben guzien koordinaketa bat, hor izanen ja berreun delegatuak, eta hor erabatiko dira, zen olako segitak erronen ditugu, emanen ditugu, funtzion antolakuntza mailan, lan bildua tokiko eta orokorrak, eta estrategi orokorra. Horrean segituko du, eta normalki berriki sortu den indarko di ondoko urtetan segituko du borroka klimatikoa indartzeko. Eta beste eztabaida ere, iparraldean, bizin mugimenduan, hasiko gira apriletik longa, funtsezko eztabaida, pixkat azken sei urteko balantzea egiteko, eta datorren urteko perspektibak definitzeko, gure lehentasunak, estrategia eta bar, eta azterketa horretan kokatzen da ere, ze nolako perspektibak ditugun eskualegi mailan, erramaita, iparalde eta egoalde dean. Eta horrean, olako funtsezko azterketa bat hasiko da, apirilan eta segurazki ondoko sein dabeteetan erramanen dira. Baina segitzen da, segurak baino gehiagoa. Beste galdera gehiago? Beste galdera gehiago? Eta guk arlo horretan egin genuen ikerketa bat, zeinean eta gabera, Euskal Herrian, eta 6.000 baino enplegu berde gehiago, sor zitezkeen transiziozko, transizio bidezkoa deritzen bide horri ekiko bat ginen, ezta? Eta niri atentzioa ematen didana da, txosten horretan bertan, agertzen da, nola Eusko Jaurlaritzak, eta 6.000 horietatik, 80.000 Euskal Autonomia Erkidegorakoa izango lirake, eta gainontzekoa, Nafarro, Ego Euskal Herriko ikerketa izango lirake, iparralde ikertu gali. Eta horretan diogu, nola, Eusko Jaurlaritzaren enpresa publiko batek iobek, ikerketa egiten duen arlo berdinean, eta bere ondorioaren 12.000 direla sortu daitezkeen enplegu berdea. Horrek agerian usten du, ze ikerketa gutxi dagoen arlo honetan, eta guk transiziozko bide horretan, mundu mailan ere, garrantzia handitzen dugu elkarrizketari, eta sindikatuen parte hartzeari hartu behar dire neurri guztien gainean. Hortik uste dut, alde handi horrek agerian usten duela ez dagoela benetako elkarrizketarik, eta ez dagoela benetako parte hartzerik sindikatu mailan, edo sindikatuei dagokionez, edo ez gaituz dela aintzat hartzen. Eta nahiko nuke jakin, ea badagoen ere ikerketa gehiago, iparralde mailan, mundu mailan, enpleguari dagokionean, guretzako baliagarri izan daitezkeenak, eta Eusko Jaurlaritzak ikerketa horri zalantzan jartzea ahalbidetzen digutenak, ez da? Bai, bene ustez, bi gauza dira. Lehen gauza da, ea instituzioneak onartzen duten mugimendu sozialetik etortzen diren proposamenak, azterketak, ideiak, eta zoritxarrez ikusten da egoaldean zenolako errespetu falta den eta ikus molde ez txarra den, adibidez IAP dako eman duten segida, edo ez dute ematen segida, edo guluk erraten duena hemen
erabakitzen dute politikoak ez mugimendu sozialak. Ene ustez hori petu handi bat da. Enplegu berdean azterketa, ordean elak erraman zuen egualdean lan hori, eta guk bizi mugimenduan justuki horren hilduan erabaki genuen berlana itia iparaldean. Eta ordean lan egin genuen ela ingurumen kabinetaren jendearekin, horiek horien bidez kontaktuan sartu ginen emango enjeniore batekin Jose Ramon bezala, eta erraman genuen olako ikerketa bat iparaldean ere. Eta iparaldean interes handia sortu du, eta gaur egun garapen konseilua da sasi instituzio bat, da kizio horreindik iparaldean ez dela ono instituziorik, sasi instituzio bat, eta horiek aridia ikusten momentuntan justuki nola gure ikerketa sakondu edo gure ikerketa ildotik lan batzuk ejamanen dute eta adigira zikloski ikusten. Ordean ikusten da, badirela argeman ezberdinak eta justuki hor iparaldean sasi instituzione horrek erran du, du hori bizi interesgarria da eta eta bizi mugimendu bezalako erragile bat hori egitea, errakusten dut batela eskaera sozial bat gai horren inguruan, eta horrean guk gure gain hartuko dugu preokupazione hori. Gero, beste efektu bat, eta hori azken hilabetetan iragan dena, da justuki frantses estatuan hogeita baten inguruan, bazen koalizione handi bat bildu frantses estatuaren sindikatu, langile sindikatu guziak bat saldu, ingurumen errekundeak guziak, sozial mugimendu guziak bildu dituen, elkarretaratu dituen, deitzen zen koalizion klima hogeita bat. Eta horien marrian justuki hartu zuten bizi eta elak erraman zituzten ikerketak adibide bezala, eta aridia momentu enten ikusten ea sindikatu eta ingurumen aldeko errakundeen artian, ea olako lan batzuk erranten aldutenez frantzese estatuan erramaita lurralde bakotxean erramaitia enplegu berde buruzko ikerketa bat. Iadanik hasi da frantzes nor patkale eskualdean, iparan, eta eskaera initz ukan ditugu zenolako metodologia erran dugun, Jose Ramon bezeraren kontaktua, eta bar horrean errakusten du ere, hortan ere, lan hori, lan horrek zenolako erragina asiatu ukaitia gutienez frantzese estatuan, gero Europan mailan bestenaz izan dira beste ikerketa batzuk, nire ustez Espainian estatuan komisionez horreraz egin zuten zerbait ez dakit horra edo sektoriala zenez Europar sindikatuen konfederakuntzak egin zuen garraio mailan, eta Ingleterran egin dute olako zerbait ere sindikatuak, eta horiek duela urte batzuk darantela kampaina bat One Million Climate Zone, bakatu zertu egatik. Egin zuten ikerketa horren ondotik, ematen dute kampaina aldarkikapen xatz batzuk eta horroka batzuk gauzatzen dituzte horren ondo. Oso ondo, ba eskerrik asko berriro ere txetz, nik uzetatzen dira.
garaia iritsi dela, 20 minutuko atxerena, mesedez esan puntual, zenbat eta duzu bazen, orduan dago, zuen dutatuko.